Bai, niri iruditzen zen ja, horrela, bai, hori asko komentatu dugu hemen. Erakutsi. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Gaurkoan azte saio dakargune. Gauza pila bat ditugu eskuartean, beraz, goazen errepasoarekin. Goazen, naia gure erreportaria zerekin etorriko da. Beste erreportaje maravilloso batekin. Neukai gure bideojokon adituak beste gomendi bat zerrendatuko digu. Hori da, eta guri gehien gustatzen zaiguna, challengea egongo da, hortik. Bai, eta gonbidatua, Aritz. Gonbidatua. Ametxin tiktokerra izango dugu gurean. Bai, badakizu ametxinek tiktoka erabiltzen duela euskara ikasteko. Euskara ikasteko erabili daiteke hori? Zer uste duzu egiten dudala nik horregun guztia, orduak eta orduak tiktoke? Bai ikasi, zu graduatu eta da egin zara tiktoketik ja. Bueno, hori izango da gian tiktoka desagertzen denean. Bai, zuk uste duzu tiktokaren garaia inoiz amaituko denik? Ba, ez dut uste, oraindik behintzat ez du ematen amaituko denik. Bueno, holako gauzek denek dute amaiera, ez da? Eta gauza berriak ekartzeko behar dira, berrezko dira. Bai, niri gustatzen zitzaidan klase hor kurtze bukaerako amaierak. Ez, maja, ez. Zuri gustatzen zitzaizuna da oporretara joatea. Ba, danoi bezala. Bueno, maitasun amaiera batzuk oso zailak izaten dira. Zailak eta dramatikoak ane. Esperientziagatik esan duzu? Bueno, bat edo beste, zuk? Ba, bat edo beste ere. Baina, bueno, ze ondo gauden orain eta konturatzen zela denborarekin ze ondo gauden hemen kalaskan eta pinpan. Aritz, niri gustatzen ez aizkidan amaierak, zerien amaierak dira. Batez ere, engantzatu da banago, Total, niri cliffhangerrak ez aizkit bat ere gustatzen, Bueno, txarragoa da, guztiz amaitzen bada. Bueno, edo inoiz ez amaitzea. Zuk uste duzu, nahiari elite gustatzen zaiola, ze nik uste ja amaitu ingo da. Nahiago du lan. Hori bai hori, amaiera gogorra. Bueno, baina aukera ona hartzen dute hor. Txarragoa Infinity Warrekoa, Aritz kontu, ze azkenean horrekin ezabiz oso fin, Bai, magiarekin enabil oso fin, baina, bueno, naia, zure txanda! Ez da, bertatzen ba. Venga, hombre. Ai, Aritz. Bota bideoa. Kaixo bikote, Nestor Otañorekin gelditu naiz. Badakit duelaste batzuk zuekin egon zela, platoan, baina nik gaur beraren maixulanak gertutik ezagutu nahi izan ditut. Eta agian, zerbait sortu. Bueno, kaixo Nestor, konta iguzu pixka bat, nun gauden, zer egiten duzu hemen? Bai, bueno, da nire lokala, eta, hemen nite ditu nire pinturak, nire kuadroak. Nik galdera batzuk botako dizkizut, eta zuk erantzun beharko diazu margolan bat galdera bakoitzeko. Prest? Yes, vale. Badaukaztu hemendik eskolan margontutako zerbait. Bai. Erakutsi. Hau da eskolan egindakoa. Bai, hasi nintzen ez poligrafoarekin egiten. Zenbat klasetan egon zinen hori margotzen? Ja, oskalo. Orain, zure evoluzioa erakusten duten bi margolan. Hau da, egiten zenuena lehen. Difuminatuagoa, detailetsuagoa. Bale, eta orain evoluzioan zure estiloa hau dela, esango zen du. Bai, hauxe, presiuagoa. Bale, eta gaur egun lantzen ari zaren margolan bat? Junginen Bilbotik argazkiak ateratzea. Arrun horixe pixka kompozizio bat indet, kolaixa erabiliz. Zenan hemen txori bat sartu dut, tal. Eta denborarekin geroz eta gutxiago gustatzen zaizun margolan bat. Entxatu. Hauxe da. Ojo, oso polita da. Orduan etxera eraman dezaket. Hartzen bazaizu. Bale, Nestor, erakustaldi lasterketa honen ostean niri margotzeko gogoa sartu zait pixka bat. Bai, mira, justo niri bai, margotzeko gogoa sartu zait. Justo ere. Bai, guazen margotzea. Aritz, aurrekoan ideia bat izan nuen eta gaurkoan kalaskara ekarri dut. A ber, zer da, Ba, esan dugu zikloak iztea ondo dagoela, eta azken boladan, beharra sentitzen dut ziklo batzuk izteko. Beraz, kutxa bat ekarri dut, bertan gauzak sartuko ditugu, eta lurperatuko dut. Eta ondoren, urte asko eta askoren ondoren, berriro lurretik aterako dut. Zer sartu dezakegu? Mikrofono hauek. Behar ditugu programa egiteko. Katiplorak agian. Eta egarria badaukagu. Tesegia da, nondi sartuko dugu. Agian, gonbidatuei eskatzen badizkigu opariak, oiek, etorkizun batean sartu ditzazkegu. Ez da ideia txarra, Ondo gongo litzateke. Ez dugu esango ekartzeko, baina ez ekartzeko ere ez. Nahi baduzu ekarri. Bueno, pentsatzen gauden bitartean, neburekin goaz. Hori da, bai, joango gara neburekin pentsatuko dugu. Nebu, minutu bat, joku bat.
Eta sartzen badugu, zure holan koletaren bat egin badu, klak, eta hori sartu. Klar. Ei, kaixo bikote, horretziko zaitu ze pentsatzen ze sartuko zuten kaxa marabilloso hortan. Eta ni beti bezala, bideojoko bat ekarreko izuet. Gaurkoan lagun artean jolasteko bideojoko oso divertigarri bat ekarreko izuet, así que guazen. Aste hontako bideojokoakin flipatingo zuten. Imaginatu mendian erdian zaudela siestatxo bat botzen eta robot bat urbiltzei zura eta dela nada zure itxura hartzeula. Altxatuta kontuatzen za, zure itxura berdina duten 15 pertsonez zaudela inguratuta. Bueno, pertsonako robota. Bino ez, denak ez die robotak, horko batzuk zure lagunak dia. Hau unspotable jokoa da eta hoixe da gakoa. Zuen lagunekin jolasten aiza denak pantalla berdinak dien pertsonajiekin. Denak fingitzen aizazte NPC bat zaztela eta denak helburu bakar bat dakazute. Zure laguna zein den deskubritu eta muturreko bat. Ez da serioa esplikatzen nahi nazen hau, ez? Ez tare ez motibatu, ze muturreko bat ematen baiozu bat eta robot bat baldin bada, robota lurrea eroi, bino partidak aurrea jarraituko. Eta klaro, zure lagune jakin gute ez izan txala, eta disimuladamente zure bila jungo dia. Bueno, disimuladamente edo ez horren disimuladamente. Bizirauten unak irabazten du, simple. Mapa ezberdina daude diskoteka, supermerkatua, eskola, kartzela, jatetxea, pantalla bakoitzean minijuegoa edo aldatu itea, eta horrekoa indikan saltxaka jomaten jo asuntoai. Eta lasaiz, igual zu supermerkatuko konpraiten etza bate ona, bino deiaiak esateitun pasoak jarraitzen bai. Agur! Bueno, kuadrillita. Begira zer agertu den, neburen zerrenda. Gure jarraitzaile batek aurkitu du. Bai, jarraitzaile batek. Nola helduko da jarraitzaile baten eskuetara hau? Bueno, Aritz, garrantzitsuena da agertu dela. Aritz, eta zukalean zerbait aurkitu duzu eta etxera eraman? Sentinboren bat, edo, ez daipa? Bai, nik behin 50 euroko bilete bat aurkitu nuen. 50 euro? Eta zuk karman sinizten duzu? Bueno, duela 5 urte izan zen, eta ez egite zertxarrik hartan. Eta zuk enbidia daukazu. Orain, enbidia gehiago pasako duzu ze ondo pasatu dudan kalean, ikusi nahi? Bai, klaro baietz. Guazen. Kaixo, denok erabiltzen ditugu emoiak. Gaurkoan, mezu eskutuak ekarri ditut emoietan eskutatuta. Asmatzeko gai izango zarete, goazen ikustera. Kaixo mutilak, zeintzuk dira zuen izena? Ni Xabi. Eneko. Aimar. Aiala. Aitzol. Egoi. Eta emoiak erabiltzen dituzue? Batutan bai. Bai. Lehenengoa da abesti bat, euskarazko abesti bat. Irupzu, ha sido tú, te crees que no te he visto, ha sido tú. Ez da hori, ez? Zuk, zuri. Zuri, zuretzat, ez dakit. Zu. Zeu. Ok, perfect. Urrengoa, goazen. Nola zan sorginen abestia? Men gara nahiko sorginak, Errezen dituzten sorginak? Errezen dituzten sorginen, oinordea garago. Venga, urrengoa. Hau da, ezaera zar bat. Hansel eta Gretel. Ni al pan y al vino. Ogia ginerako harria, labana ez dakiz zer. Ogindartsua. Ogi gogorrari, agin zorra. Vale, uste da zaretela lelenak asmatzen. Beste ezaera zar bat. Probatu zer izan alda. Ordua, ilargia gauean. Akerra, gauean negarrez. Esaera zarrak ez diaguriak. Zaiak, Uf. Hau ez da untzaren gaurreko ez dula. Wow. Prime. Urrengoa, venga. Hau da, pelikula bat. Fast and Furious. Fast and Furious. Cars. Vale. Tazken, aia. Pelikula bat ere. Basajau. Zan. Hemen bombilla, kling. Irati. Dela gutxi atera zutena. Irati. Vale. 10 bat. Hemen jarri behar dira txaloak, konfetia, dana. Aritz, gonbidatoren txanda da. Yes, Pepe. Oh, yeah. Eta sorpresatxo bat ekarri zaila bukararako. Sorpresatxo bat inglés jarri gara, Sorpresatxo bat eman diazu. Zagi zer da, ane? Bueno, sorpresa ikusiko duzu. Come on, let's go. Pues gogoa dauzkat ikusteko, Ia ber zer da. Ni berdina. Beste behin mugitu gara kusin artera gure gonbidatuari ongi etorri emateko. Horrela da, ametxin ongi etorri. Bueno, ametxin sareetan, amets hemen urduriz zaude. Lasai, zure lehen elkarrizketa da, ala? Bai. Eta etxekoek pizka bat gehiago ezagutzeko ametsin, bera, eduki sortzailea da. TikToken ikusten dugu Euskal Herriko txoko ezberdinei buruzko bideoak egiten, eta super garrantzitsua euskara ikasten du TikToken bitartez, ez da? Bai, niri ez zitzaizkidan azaltzen TikToken edo sare sozialetan euskal edukia, edo niri gustatzen zaidan euskal edukia. Ja. Eta pentsatu nuen, gustatzen zait bideoak egitea eta sortzea, eta gainera nire inguruan ez
ezin dut euskara asko egin, orduan pentsatu nuen, ideia ona zela, euskal bideoak egitean. Ze fuertea. Ke guai. Oso ondo dago horrelako erreferente bat izatea, ze zu euskara, zure ama hizkuntza da, edo etxean hitz egiten duzu euskaraz? Ez. Eske da oso referente polita zurea, ze euskalduna izan da ikastolatik ikasita, eta egitea edukia eta jendeak ikustea ere bai, aldela egin eta egin dezakezula, eta zu gainera esan diguzu lehen, euskara ere hobetu duzula, ez da? Bai, asko. Horrela, eta behar ditugu horrelako erreferenteak. Eskerrik asko. Zer nolako erreakzioa jaso duzu zure ingurukoengan edo feedback hori, zelakoa izan da? Nere herrian egin nuen bideo bat. Etorri nirekin nere herria bizitatzera, esprontzera. Denok ikusi zuten, herri txiki bat da. Asko gustatu zaio bideo hori, eta asko zoriondu naute. Bueno, Metz, kalera joango gara, ze kaleko jendeak galdera bat dauka zuretzat. Galdera salsero bat, behiratu ezagun. Zein da Euskal Herriko herririk itxusiena? Jo, eske... Denak oso politak dira, eta denak daukate bere enkanto... Venga, amets, bueno. Honez, etorri horri dela, Bota bat. Basauri. Bai. Euskal Herria gustoko duzula argi geratu zaigu, baina Hego Koreako kulturan ere hor murgildu zara, ez da K-poparekin. Konta iguzu, zer da K-popa eta nola murgildu zinen mundu horretan? Ni txikia nintzenean, 14 urteekin, ni hasi nintzen, agertu zitzaidan, bizitzan K-popa, eta hasi nintzen, dantza talde batean sartu nintzen, Red String deitzen zena. Zuzabe talde baten K-popa egiten duena hemen Euskal Herrian. Bai, taldea deitzen da orain, Neverland deitzen da. Bueno, kalera ustot goazela, berriro, ze kaletik beste galdera bat ere egin dizute. Bai? Korearrez hitz egiten dakizu? Oso gutxi, oso gutxi. Dakit zero, orduan zerbait erakutsi, a ber. Kaizo izango zen añon, jez? Añon jaseio. Añon jaseio, hori. Añon jaseio. Zaranje dela maite zaitut. Horrela, hori da, oso ondo horrela, bai. Eta... Gauza, eske horrela egiten dute. Bai, niri bizitzen ja, horrela, bai, hori asko komentatu dugu hemen, bai, horrela. Baina, nik ez dakidakizu, baina ni egon naiz Korean. Bai. Erakutsiko dizkizu pare bat gehiago. Adibidez, nire izena amets da, esaten, nanem. Izena. Amets. Innida. Nanem. Amets. Imnida. Oso, nanem, osea, zuk entzun duzu, izu bai, bueno, kansan nida bioi. Bueno, bigote, katxa, guazen, korearrez katxa, guazen, ikustera, kalean iritziak eskatu ditugu eta ia euren euskal hitz gustukoena zein den. Ikusiko dugu? Nire hitz gustukoena maitasuna da. Nire hitz gustukoena da besarka da. Egun on. Kaixo. Apoyoka, grazia egiten dit. Nire euskarazko hitz gustukona pinpilipa hoxa da, animali gustukona dutelako. Eta nirea xarmanta hitz polita iruditzen zaitelako. Bueno, nahi euskaraz gehien gustatziten hitza belea da, gustatziten ditelako. Erditu eta hartxintxike zeren grazia asko egite ditu. Bueno, nik badaukat bat. Hainbat ditut nik, Nik bat deskubritu nuen orain dela gutxi, eta da bekereka. Hori bermioa. Bai, bekereka. Ez da nahi du, hauntza ez... Ardia. Ardia. Ta zuria. Ta zuria. Bueno, bigi esango ditut. Orlegi dela berdea. Bai. Eta gero asko gustatzen zait, uste dut dela nire hitz gustokoena dela matxin salto. Matxin salto oso polita. Matxin salto. Bueno, eta bikote jolasaren txanda iritsi da. Gaurkoan ez dakit zer den. Horregatik nago pixka. Sorpresatzo bat ekarri dugu. Etzetik prestatuta ekarri dugu ametxinek eta nik. Dantza bat prestatu dugu, biok. K-popen dantza bat oso famatua dela Fancy. Aguazen.
Ala, bikote, ajujua oso ondo, ajuju, asko, pillo bat. Ez zara zartu gurekin entzagitzera. Ez que profesionalak zarete, eta orduan, bueno, amets eskerrik asko, etortza gaitik. Gogoratu zaretan jarraitzea abildua ametxin, eta baita Kalaska ere, eta baita gu ere. Eta baita gu ere, klaro, baiz nahi baute, klaro, bez, baina bueno, ane, agur esateko ordua iritsi da. Bai. Agur esateko ordua iritsi da. Baina oraingoz, bai, itzuliko gara, Kalaska mordo bat erakusteko daukagulako oraindik. Hori da, placer bat izan da zuekin izatea, urrengora arte. Aio. Bueno, korearrez, añongik izeo. Añongik izeo. Agur.